Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Zaharrak berri, gazteen amorragarri dio esaera zaharrak. Gazteen amorragarri, baina zeintzuk dira haien kezkak, premiak eta beharrak. Galdera horiek guztiak eta gehiago erantzuteko lehenengo aldiz elkartuko dira Euskal Herriko lurralde desberdinetako gazteak lankidetzarako oinarriak eraikitzeko. Eusko Ikaskuntza bidelagun eta gidari izango da proiektuan. Ander Bizan, gazte lankidetzarako sareko talde eragileko kidea. 2018ko prozesu kongresualaren aitzakipean gazte batzuk elkartu ginen eta ikusi genuen prozesu guzti horretan gazte ikuspegia txertatzearen beharra. Ikusi genuelako sinergia batzuk eta harreman batzuk sortu zirela, balioan jarri beharrekoak eta horiei jarraipena eman behar geniela. Mugaz gaindiko gazten saretzea eta artikulatzea ardatz hartuta, 4 izango dira landuko diren jakintza arloak. Hezkuntza, formala zein informala, gobernantza, parte hartzea eta ahalduntzea, sozioekonomia, ongizate materiala eta hizkuntza euskara eta hizkuntza politikak. Gaiak Euskadiko Gazte Kontseiluarekin eta Nafarroako Gazte Kontseiluarekin batera definitu genituen eta gaiak haiek sakonean landutako gaiak dira eta horregatik aukeratu genituen hauek. Eta estrategikoak dira gai hauek bai, baina beste asko ere badaude eta asmoa da aurrerantzean ere beste gai asko ere lantzea. Euskadiko Gazteriaren Kontseiluak, Nafarroako Gazteriaren Kontseiluak eta Udako Euskal Unibertsitateko kideak izango dira proiektuan parte hartuko dutenak. 3 elkarteek esperientzia zabala dute tokian tokiko gazteen parte hartzeaz sustatzen, eta hauen eskubideak defendatzen dituzte erakunde publiko, komunikabide, naiz agente sozialen aurrean zubilan eginez. Maialen Olabe, Euskadiko Gazteriaren Kontseiluko presidentea. Saretzak balioko zaigu indarrak batzeko, proposamen komunak ateratzeko eta aniztasunean berdintasunak identifikatzeko. Parte hartze espazioak saio desberdinetan banatu dira. Horrela, lehenengo gazte foroa Donostian ospatu zen 2019ko abenduaren 14ean. Bigarrena Iruñan izango da otsailaren 8ean. 3. foroa Baionan egingo da martxoaren 14ean, eta eskualdeen arteko mugaz gaindiko gazte foroa ospatuko da maiatzean aurreko foroetan landutako gai eta proposamenak sakonago aztertzeko. Antxon Maia, talde eragileko kidea. Gazteak uraren lehen pausua litaike gazte desberdinen arteko sare baten sortzea eta hori aniztasuna bermatuz. Eta helburua da gure desberdintasunen partekatzea, elkar ezagutzea, baita ere amankomunean ditugun eronken, tresnen eta itxaropenaren identifikatzea eta eztabaidatzea etorkizunari begira. Mugak muga, toki, sexu eta ideologia desberdineko gazteek erronka eta premia berdinen inguruan eztabaidatzeko tartea izango dute etorkizuna eraikitzeko erremintak eta baliabideak sortuz. Hala nola, saretzea izan daiteke lehen pausua. Saretzearekin lortzen duguna da inoiz elkarrekin lanean jarri ez diren erakunde, eragile eta norbanakoak lehenengoz ikustea eta proiektu batean martxan jartzea, lurralde ezberdinetatik datorren gazteak elkartuko ditugula eta ikuspegi ezberdinak jarriko direla mahai gainean eta komunean ditugun erronka batzuei zelan batera aurre egin. Eusko Ikaskuntzak abiatuko proiektuak gazteen arteko mugaz gaindiko sarea osatzea ez ezik, gazteak ahaldundu, engaiatu eta antolatzea du helburu. Bidea aurretik geratzen bada ere, argi dago gazteek kezka komunak dituztela eta elkarrekin sarea osatuz, baliabidez hornitzen direla horiei aurre egiteko. Ikusiko dugu gazteagorak esperientziak zer ematen duen. Eusko Ikaskuntza, asmoz eta jakitez.